Kaixo guztioi, arratzaldero bezala, elkarrizketaren tarteari leioa irekiko diogu, eta gaurkoan Arkaitz Rodriguez du gurekin, arratzaldeon Arkaitz. Arratzaldeon. Urtarriak 29 dituen honetan, greba orokorraren bezperan gaude, gehiengo sindikal eta sozialak deitutako greba orokorra, nola ikuste duzu, 24 ordu baino, bueno, orduak falta direnean termometroa? Bueno, nik uste dut, benetan, mobilizazio handia izango dela, ez? Eta bakarren batzuk uste dutena, baino askoz ere handiagoa, ez? Horren beharra, nabarmena delako, ez? Jendeak sentitzen duelako, ez? Nolabait mobilizazioaren eta azken batean borrokaren beharra, ez? Egoera benetan delako larria, osea, benetan da komplikatua, ez? Jende askorentzat eta askorentzat, ez? Egun hauetan datu asko aipatu da, ez? Nolabait, bueno, grebaren alde, greba egiteko motibo eta arrazoi asko aipatu dira. Baina nik bakarren bat eman nahi dut, ez? Guke larun batean, bueno, sortu egin zuen ekimen bat, hemen Bilbon bursaren aurrean, hain justu honako realitatea salatzeko, ez? Eta da, bueno, gehiengoaren, ez, bizi baldintzak eta lan baldintzak prekarizatzen ari diren honetan, badaudela gutxi batzuk, benetan gutxi batzuk, ez, zeintzuren nolabait aberastasun metatua ikaragarriazten ari den, ez. Honako datuak ematen genituen, ez. Euskal Herrian uneontan diren, ez, 16 nolabait aberastasun metatu edo fortuna handiek badute 6.600 milioi inguru. Hori bada, nolabait, EAE-ko, urtebeteko aurrekontuaren bi eren adina. Datu zehatzagoa ematearen, uneontan Euskal Herrian, ez, aberastasun gehien, osea, metatua duen personak, Daniel Mate, donostiarrak, baditu 1.600 milioi euro. Hori bada, Bizkaiak, nolabait, aurtengo, kursorako, duen aurrekontua adina. Eta hori, nolabait gertatzen da, hain justu horregatik, gehienen nolabait lan eta bizi baldintzak prekarizatzen ari direlako. Une honetan, Caritasen informearen arabera, badira, 430.000 lagun pobrezia eta bazterkeria arriskuan bizi direnak. 440.000 dira Eusko Jaurlaritzaren arabera ongizaterik gabe bizi diren personak. Une honetan, herri honetan. Eta horrek esan nahi du, ez daukatela, nolabait dentistara joateko adina, ez daukatela neguan behar bezainbestetan berogailua edo kalifakzioa pizterik, ez daukatela modurik, ez, ustekabeko nolabait gastuei aurre egiteko, ala nola, bueno, kotxearen matxura bat edo ta kaldera apurtzen zaiela, ez daukatela azken batean hori, ez, hilabete amaierara nolabait, bueno, lasai iristeko modurik, ez. Hori gertatzen ari da une honetan, herri honetan, ez. Eta horrek gu bagaramatza hori, ez, planteatzera arrazoi sobera dagoela biharkoaren moduko, bueno, ekimen, mobilizazio, ez, batean parte hartzeko. Azken batean bada, bai, gure lan eta bizi baldintzen, ez, aldeko ekimen bat, mobilizazio bat, baina bada ere duintasunaren aldeko nolabait mobilizazio ekimen aldarri bat, ez. Protestak aldeko atxikimendu gari bildu ditu, 1000 enpresa batzordetik gora besteak beste, aipatutako gehiengo sindikala, pentsiodunen babesa ere jaso du, baina era berean kontrakotasun nabarmena pairatu du azken egunetan, entzoditu Zubia Aurre jaunaren adierazpenak, gaur bertan CBK-ek egindako prentsaurrekoan norabide berdinean, eta bereziki deigarria izan da Iñigo Urkullu lehendakariak azaldutako jarrera. Bai, deigarria, baino ez ustekabekoa, esan nahi dut, gu ez gaitu harritu, ez? Eta uste dut inor gutxi, ez, harrituko zuela, ez, Iñigo Urkulluren jarrerak zen, eta Iñigo Urkulluk egin duena da beste behin ere, bueno, boteretsuen, ez, gehien duten hoien defensa, eta hoien interesekin nolabait lerratzea, eta gehiengoari eta gehiengoaren nolabait behar eta interesei bizkarra ematea. Baina diodan bezala hau ez da zer berria. Hori bera egin du esaterako, bueno, hemen, ez, aste luzez, luzatu zen metalaren aldeko borroka horretan, ez. Hori bera egin zuen garaian ere Bizkaiko, ez, erresidentzietako emakumeen borrokan. Hori bera egiten ari da une honetan Gipuzkoan, ez, erresidentzietan ere emakumeek nolabait daramaten grebarekin eta borrokarekin. Beraz, bada zerbait, nolabait sistematikoki egiten duena. Patronalaren eta lehen aipatu ditudan hoien nolabait interesen defensa, gehiengo zabalaren, ez, langile eta herri sektoreen nolabait interesen eta beharren kalterako.
Osea, gainera gehiago esango dut, normalki gehien duten horiekin, ez? Eta boteretsu horiekin, ez? Elite diren horiekin, elite ekonomiko horiekin oso otzan, ez? Eta oso apal agertu hori da, ez? Eta aldiz gehiengoarekin, langileekin, sindikatuekin, osea, oso arroputz, ez? Eta oso bortitz. Osea, gaur da egunan non sindikatuekin urtean daramatzan bildu gabe. Uko egin dio, ez? Bueno, deitzaileek, ez? Biharko grebaren deitzaileek eta konkretuki elak eta labek, ez? Luzatu dioten, ez? Bilkurarako eskaintzari. Ezetz erantzun du. Aldiz, astero-astero ikusten dugu, nolabait patronalarekin hizketan eta patronaleko nolabait buruzari ezberdinekin argazkiak ateratzen, ez? Diodan bezala, bueno, zoritxarrez, ez? Ez da zerbait berria, ez da zerbait nolabait ustekabean harrapatu gaituena, bada, bueno, lehendakari hori ezaugarritzen duen zerbait, sistematikoki egiten duen zerbait. Urkullu izango da, EAJ-aren hautagaia urrengo hauteskunde autonomikoetan, berehala helduko diogu gaiari, baina hauteskunde hotzak edo bozen zalaparta hori ere, nolabait Kataluniatik datorkigu, ez dakigu data zehatza edo hauteskundeak izango diren, baina aste honetan sekuentzia nabarmena ikusten ari gara Katalunian, astrenean parlamentean gertatu zena, atzokoan presoen hitzartzeak 145 haren inguruko batzar horretan, komisio horretan, distantziatik zelan ikusten duzu Kataluniako egoera? Ba, biztan denez, komplikatua, ez da? Komplikatua. Guri gustatuko zitzaigun, eta haiei, batez ere, independentistei, esan nahi du gustatuko zitzaigena, baino desente komplikatuagoa, ez? Nola nahi ere guge, bueno, hilabeteak, gehiago esango dut urteak, ez? Dara matzagu lanean, ez? Haiekin batera, ez? Bueno, erraztearen edo saiatzearen, ez, gai izan daitezen euren artean nolabait ados jartzen, berriro ere, ez, bide horri amankomun edo partekatu baten gainean, ez. Gehiago esango dut, lanean ari gara, ez, aspaldi honetan, subiranista guztiek, alegia bai Kataluniako subiranismoak edo independentismoak, bai Euskal Herrikoak, zein estatuko, ez, gainerako nolabait herrietakoak bat hartuta, ez, bide horri edo estrategia amankomun bat diseinatze aldera. Aspaldi honetan esan dugun bezala gu, bueno, konbentzituta gaudelako, ez? Une historiko honetan, ez? Bai Kataluniako nolabait burujabetza prozesua, ez? Bai Euskal Herria bertako burujabetza prozesuaren, bueno, aurrera biderako, ez? Bueno, desblokeo aurrera bidera eta are arrakastarako giltzarria gerta daitekeela aipatutako, bueno, elkarren arteko artikulazio edo elkarlan hori, ez? Beraz, horretan lanean ari gara. Bigarren ideia bat azpimarratu nahiko nuke, ez? Eta da biztan da independentismoa nolabait zatitzen denean, ez, egun hauetan ikusi dugun bezala, estatuak irabazi egiten duela. Osea, estatuak orain bereziki badu asmo bat eta helburu bat, eta da independentismoa zatitzea. Aipatu bide horri, ez, balizko bide horri amankomun berri hori ezintzea. Eta bueno, eta azkenik hirugarren ideia bat, ez, nahiko obioa ere dirudiena, ez, baina badazpada bergogoratu behar dena. Ze eztabaida horietan eta akaso arriskua dago hori bistaz galtzeko, ez? Baina egun hauetan Katalunian ikusten ari garenaren, alegia, bai etorraren, ez, inhabilitazio eta destituzio, nolabait, saiakera horren. Osea, bai garaian, ez, Junkerasen aurka, nolabait, Junta Elektoral Zentralak eta Supremoak emandako ebazpenen. Bai, azken batean, hilabete, ez, bueno, bi urte luze hauetan, ez, ikusi ditugun, ez, eraso, ez, antidemokratikoien guztien erantzulea, bakarra, estatua da. Eta zehazkiago, estatu sakona. Azken batean, nolabait, bueno, Kataluniako prozesuak aurrera egin dezan, inolako interesik ez duten, bueno, sektore politiko, ekonomiko eta judizial horiek, ez. Bai, eta azken batean ere, bueno, 145-aren inguruko batzordean egon ziren atzo, eta gaurra ari dira ere, Kataluniako preso politikoek, baina 145-an nolabait joan zan, baina represioak bere efektu praktiko eta koerzitiboak uste ditu, eta horrek ezinbestean markatze ditu ere momentu enten independentismoaren baitan dauden divergentziak. Bai, zalantzari gabe, ez da? Azken batean, bi klaseko divergentziak daude une honetan, ez? Nik uste dute nahiko nabarmena dela. Batetik badago, bueno, estrategiaren inguruko divergentzia bat, esan nahi dute, badira ikuspegi ezberdinak. Independentismoak nola egin beharko lukeen aurrera, ez? Horren nolabai gainean eta inguruan. Eta gero badago bigarren divergentzia bat, ez? Zoritxarrez, baina egin batean edo egin berean ekidin ezina dena, ez? Eta da, nolabait, elkarren arteko lehia, ez? Elektorala eta hegemoniaren nolabait.
nolabait leia nahi baldin bada. Bi leia horiek ere, nire ustez, bueno, zalantzari gabe zilegi dira. Ez, zilegi dira. Afera da, nolabait nola, ez? Bi leia horiek egonda ere gai diren, ez? Bata eta bestea bereizteko, eta ahaldala nolabait bigarren hori, alegia, hegemoniaren inguruko leia hori kakotxen artean bazter uzteko edo lehen leia horretatik bereizteko. Eta nola, lehen leia horretan, alegia estrategia, ez, eraginkor eta partekatu horren eraikuntzan, ba, nola berriro diote, gai diren, ez, akaso batzuen eta besteen posizioak, bueno, nabartu, eta gure ustez posible den sintesi batera heltzeko, ez. Edo nola ere, eta 155a aipatzen duzularik, ez, guk askotan esan izan dugu, ez, 155 hori gelditzeko etorri zen, biztan da, bere efektuak oraindik hor daude, hori ez zen desagertu nolabait etorraren kargu hartzearekin, oraintxe ikusten ari gara, nola azken batean 155 horren, ez, ondorenaren edo segidaren edo ajearen ondorioz, torrak seguruenera, ba, akta bakarrik ez, baizik eta presidentzia bera galduko duen, ez, kenduko dioten. Ados, beraz, 155 hori esan bezala gelditzeko etorri zen. Azken batean, 155 hori badelako aspaldi honetan, ez, bai sortu, bai EH Bildun salatzen aritu garen estatuaren sakoneko involuzio, ez, birzentralizazio, nolabait autoritarismorantzko joera horren adierazle bat. Joera horren adierazle bat. Baina ez zoritxarrez, joera horrek segiko du, sakonean. Horrek garamatza pentsatzera, eta hau ere aipatu izan dugu, une honetan, ez, Madrilen eratu den gobernu hori ziurrenera parentesi bat baino ez dela izango. Osa, parentesi bat, luzeagoa edo motzagoa, baino parentesi bat. Esan bezala, sakoneko joera horrek segiko duelako, zoritxarrez, nazioarteko, ez, joeren aldeko aizea ere baduelako, eta beraz, litekeen adelako, luze gabe, edo azken batean, lehenago edo geroago, baina Espainian eskoz ere gobernu autoritarioa, edo gobernu autoritario bat eratzea, ez. Horrek hainbat hausnarketa, ez, nolabait gogorazten dizkigu, ez. Eta da, nagusiki edo lehena, zenbat denbora, ez, gehiago, egon behar dugun, ez, Euskal Herritarrok, bueno, beldurrez, ez, Ebrotik bera zer gertatuko den, ez. Zenbat denbora, beldurrez, nolabait aipatu ditudan, ez, eskuin mutur, azken batean, bueno, aukera autoritario horiek, ez, gobernura, Madrilgo gobernura iritsikote diren, ez. Zenbat denbora, ez, jarraitu behar dugun nolabait gure etorkizuna, baina konkretura etorrita, ez, gure pensioak, gure hezkuntza eredua, gure lan baldintzak, nolabait, ba, gero eta autoritarioagoa, gero eta antidemokratikoagoa, ez, gero eta injustuagoa den Espainiare estatu horren menpe edo esku uzten, ez. Guk uste dugu hori, bueno, arduragabekeri bat dala, ez, eta sentzu horretan, berandu baino lehen, herri honek, ibili behar duela, ez, bere burujabetzarazko nolabait bidea, ez, burujabetza hori berreskuratzea, azken batean estatu bat eraikitzea delako modu bakarra, alternatiba bakarra, benetan hemen Euskal Herrian kalidadezko nolabait demokrazia bat eraiki alizateko, eta azken batean horrekin batera edo horrek suposatuko luken guzti hori ere gurera ekartzeko, ez, hasi, bueno, bestelako lan eta bizi baldintza batzuetatik, osa pensio duinak, beharko genukenaren moduko hezkuntza sistema bat, eta bar, ez. Askok esaten dute, ez, bueno, baina hori soberaniarena edo independentziarena aventura bat da, ez, hauk esaten duguna da, ez dagoela aventura handiagorik, ez, gure etorkizuna, eta aipatu ditudan gai horiek denak, aipatu dudan, ez, Espainiar estatu horren esku eta menpe uztea baino. Besteak beste, horiek izango dira, EH Bilduk mai gainean jarriko dituen hainbat argudio, bueno, ikusiko dugu maiatzen edo irailean diren, baina aipatu bezala, hauteskunde autonomikoak izango ditu 2020 hontan, eta aste honetan ezagutu dugu Maialen Iriarte izango dela, edo behintzat EH Bilduren mai politikoak aho batez hala proposatuta, EH Bilduren lehendakari gaia. Bai, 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 apustu hori egin dugu eta konbentzituta gainera, ez da. Lehen hitz egin dugu Urkulluri buruz, ez? Gure ustez, bueno, Urkulluk, ez, EAJak, eta azken batean, bueno, EAJak Urkullu, aukeratu du berriro ere, ez, nolabait lehendakari gai, ez? Horrek erakusten du, ez? Zer baino, hobeto, EAJarena hori, ez, agortutako proiektu bat dela, ez? Kontinuidadezko proiektu bat, gestio hutsera, ez, mugatua dena, nolabait grisa,
eta azken batean une hontan, ez, gizarte honek, gure herriaren, ez, parte honek dituen erronkei, ez, erantzuteko ambiziorik eta gaitasunik, nolabait almenik ez daukala, ez. Gure ustez une hontan, ez, eta aro global honetan gure herriak, ez, gure gizarte honek erronka handiak ditu, erronka ikaragarriak. Ziurrenera ez gara kontziente ere, ez, 10 urteko epean, bueno, ba zer nolako errealitate berriak, ez, sortuko diren, ez, bai mundu mailan, baino bai gurean ere, ez. Badugu adibidez, nolabait hori, ez, bueno, hezkuntzaren agorpen evidente bat, ez. Hor, bueno, hezkuntza komunitateko eragile guztiek onartzen dutena, ez. Eta aldian aldian ba pisa, ez, bezalako informeek mai gaineratzen dutena, ez. Beraz hor behar dugu, osea, bulkada berri bat, ez. Benetan nolabait hezkuntza sistema eraginkor bat eta guri herriaren nolabait beharrei interesei erantzungo diena, ez. Badago ere euskalgintzaz ari garela edo euskararen egoeraz orain arteko, ez, nolabait euskalduntze estrategien eta agorpen nabarmen bat. Hor fase oso bat amaitu da eta fase berri bat abiatu beharrean gara, ez. Badago noski gizarte dualizazioaren erronka. Aipatu dugu hasiera-hasieran, zoritxarrez gero eta gehiago dira, ez, prekarietatean, ez, bizi diren nolabait gizarte sektoreak, ez, ematen ari da nolabait lan eta bizi baldintzen prekarizazio generalizatu edo orokortu bat, ez. Badago noski larrialdi klimatikoa, osea, hemen luze gabe jarri beharra dago martxan nolabait transizio energetiko bat, ez. Zer esanik, ez, bueno, transizio feministas, ez. Esan nahi dute, hoiek denak, ez, eta abar luze bat, badira une hontan gizarte bezala ditugun erronkak, ez? Bueno, zera, industriaren bueno, digitalizazioa, ez, lan munduan emango den aldaketa ikaragarria, ba, digitalizazio horren ondorioz, ez, robotizazioaren ondorioz, ez? Esku artean daukagu ere nolabait ekonomiaren deskarbonizazioaren ezinbestekotasuna, ez? Alegia, baditugu erronkak demografiaren erronka, esan nahi, baditugu erronka franko, herri gisa, eta guk uste dugu erronka hoiei guztiei erantzuteko EAJ agortutako eredu bat dela, ez? Esan bezala ambiziorik gabea. Herri honek behar du bulkada berri bat, osea, behar du nahi baldin bada duela 60 urtekoaren moduko, ez, modernizazio jauzi bat, osea, konektatuko duena, ez, Europako nahi baldin bada, bueno, korronte, ez, herrialde aurreratu henekin, eta guk uste dugu erronka hori, ez, soil-soilik, bueno, ezkerreko subiranismoaren eskutik nola baite etor daitekela, erronka horri soilik, ez, ezkerreko subiranismoak erantzun diezaiokela, eta horretarako, eta EAEko hauteskunde, ez, nola baite ari garela, bueno, erronka horiei aurre egin behar hori, ez, eta horretarako egitasmo hori, ez, ezkerreko egitasmo subiranista hori hobekien ordezkatzen duen persona Maialen Iriarte dela, ez, horretxegatik egin dugu, bueno, hau batez egin ere mai politikoan Maialen Iriarte nolabait proposatzeko erabakia, ez. 2012-2020 zikloaren bi legegintzaldi hauen metaforetik deskriptiboena estatus berriaren auzia da. Bueno, nik esango nuke estatus berri horren nolabait auziak edo eztabaida horrek ordezkatzen duela edo errepresentatzen duela, ez, herri gisa dugun erronkarik handiena, ez. Aipatu dut, aipatu ditut gizarte bezala, herri bezala ditugun erronka horiek denak. Horiek denak zerbait dute amankomunean? Zerbait dute amankomunean? Eta da, hain justu, guztiei erantzuteko herri honek behar duela, oza, ahalmen politiko edo burujabetza nahikoa. Gaur egun ez daukaguna. Gaur egun ez daukagu adibidez eskumenik, bueno, eskuntza nolabait sistema geure nahien arabera eta beharren arabera moldatu ahal izateko. Asteko kurrikuluma ehuneko handienean Madrilen erabakitzen delako. Edo testuliburuak ere Madrilen inprimatzen direlako, ez? Gaur egun ez daukagu eskumenik nolabait hemen erabakitzeko gure lan baldintzak. Hemen erabakitzeko adibidez pensioak, ez? Bermatu ahal izateko pensio sistema publiko bat, noski pensio duinak, ez? Eskainiko dituena edo bermatuko dituena. Ez daukagu eskumenik, ez da kirol selekzio propioak ere izan ahal izateko. Ez daukagu eskumenik azken batean nolabait eredu soziolaboral, ez? Propio eta justu bat eraiki ahal izateko. Horretarako guztirako burujabetza behar dugu. Eta horretarako guztirako noski behar dugu errotik aldatu egun indarrean den, bueno, gure herriaren eta Espainiar estatuaren, ez, edo gure herriaren, ez, hegoaldearen eta Espainiar estatuaren arteko zera harreman eredua. Ze harreman eredu hori gaur-gaurkoz subordinazio harreman eredu bat da, menpekotasunezkoa. Alegia, Madrilen erabakitzen dira hemen beharrean, ba, politiketako asko eta asko.
Eta hori, gertatzen da, gainera, nolabait, gure herriaren eta gure herriko gehiengo, gehiengoen, langile eta herri sektoren gehiengoen kalterako. Zeta, ez dut ezer deskubrituko, esaten baldin badut, Ebrotik behera, ez? Oroar, Espainiar estatuan den indararremana, ez? Ebrotik gorakoa, baino desente okerragoa dela, ez? Langile eta herri sektoren interesez edo nolabait beharrez ari baldin bagara. Beraz, guk planteatzen duguna da, burujabetzaren hori, ez? Estatus politiko nolabait berri horrena dela, ziurrenik eskuartean dugun erronka handiena, ez? Aldatu beharra dago, errotik aldatu ere, esan bezala, Espainiar estatuarekiko nolabait harreman eredu hori, eta behar dugu behingoz nolabait paratu edo finkatu berdinetik berdinerako harreman eredu bat. Alegia, estatutik estaturako harreman eredu bat. Ze haiek estatu dira, guk nolabait haiekin berdintasunezko, ez, harreman eredu bat paratu alizateko, harreman eredu konfederal bat, zein erabakitzeko eskubidea, erabakitzeko ahalmena, ez, emango dion euskal gizarteari, ba behar dugu ere, noski, estatu izan. Hori da, EH Bilduk nolabait lusatzen duen proposamena eta egiten duen planteamendua, ez. Bulkada berri bat aipatu duzu lehen, zentzu horretan epertainera posible da, EAJ-aren ezkerrera bloke berri bat osatzea? Bueno, guk askotan planteatu dugu, ez, hau batez ere Arnaldo hori entzungo zenioten, ez, esaten, bai, gizarte hau, ez, badela, oroar, EAJ-ak nahiko lukeen, baina askoz feministagoa, askoz berdintzaleagoa, askoz aurrerakoiagoa, askoz ekologistagoa, ez, askoz euskaltzaleagoa. Baina aldiz, hori gero ez dela nolabait proiektatzen esaterako, bueno, EAEko gobernuan, ez? Zergatik gertatzen da hori? Bada, gertatzen da, nagusiki, badirelako nolabait bi indar politiko, ustez, ez? Ezkerrekoak, edo bene burua, ez? Ezkerraren baitan, edo bederen, bueno, esparro aurrera zalean kokatzen dutenak, baina gero sistematikoki, ez? Nagusiki PSE, baina sistematikoki, zera PNV-ren alde nolabait egiten dutenak, edo PNV-rekin hitzartzen dutenak, ez? Eta bi indar politiko horiek dira PSE, esan dut nagusiki, baina azken aldian baita Podemos ere, zeren eta Podemosek, gure ustez, aurrekontu horiek onartzearekin, ez, EAJ-ari, eta onartu dizkion moduan, uko egin dio, ez, edo egiten ari zaio, nolabait ezkerreko alternatiba izateari. Beraz, guk esaten duguna da, badago, gure ustez, oza, gehiengo bat, aurrerakoia dena, ez, aipatu baloreetan, nolabait sinisten duena, edo balore horiek bere egiten dituena, baina aldiz gero, gehiengo hori, ez, ez da, instituzio guztietan, eta zehazki, Gasteizko gobernu horretan islatzen. Eta hori gertatzen da, aipatu dudan horregatik. Beraz, gu, bueno, batetik esaten duguna da, gu lanean ari gara, EH Bildu nolabait indartzen. Eta EH Bildu benetan bihur dadin herri honetako nolabait ezkerreko sektore subiranisten, ez, etxe amankomun eta etxe handian bilakatzen, ez. Baina horrekin batera lanean ari gara, bueno, posible izan daitezen aliantza politika batzuk edo akordio batzuk, ba, ahalezko egingo dutenak, esan bezala, nolabait gehiengo sozial aurrerako hori instituzio guztietan ere islatzea, ez. Horrekin, guk ez dugu esaten, nolabait, EAJ-arekin, ez, hitzartu behar denik, edo gerorrek, ez, EAJ-arekin, nolabait, hitzartzeko presez gaudenik. Ez, guk esaten duguna ba, guk guztiekin hitzartuko dugula, orain arte egin dugun bezala, bestalde, ez, hau ere ez da guztiz berria den zerbait, ez, guk garaian, PSE-rekin hitzartu genuen Gipuzkoan, reforma fiskal bat, Podemosekin, bueno, partekatzen ari gara gobernuak, Euneontan, Horeretan, Galdakaon, Durangon, eta bar, eta bar, beraz, ez da berria, baina edo nola ere, garbi esaten dugu, ez, gure apustua bada noski alako akordioak, eta alako nolabait aliantzak ere egitekoak, gauza bat berien bistakoa delako, eta da, EAJ-ak, eta bere aurrekoan esaten nuen, ez? EAJ-ak ez badigu, nolabait eskainiko, burujabetzaren ere muan, edo burujabetzaren arloan, ez? Arlo nazionalean nahi baldin bada. Ba, PSE-ek, eta are, Podemos-ek eskainiko dutena, edo eskainiko digutena, baino gehiago, ba, biztan da, bueno, bestelako aliantza eta akordioien aldeko apustua egingo dugula. Zergatik, biztan delako, ba, askoz gehiago dugula amankomunean, arlo sozial eta ekonomikoaz ari garela, ez, Podemosekin eta PSE-erekin, EAJ-arekin baino, ez. Berriro diot, horrek esan nahi du EAJ-arekin akordioak erdiesteari uko egiten diogunik? Ez, guk akordioak egingo ditugu guztiekin. Beti ere, nolabait, baliagarriak diren enean, bueno, langile eta harri sektoreen, ez, gehiengo sozialen interesak defenditzeko edo interesetan aurrera egiteko, eta baldin eta baliagarriak badiren gure, nolabait, herri burujabetzaren bidean aurrera egiteko.
Norabide horretan, azken asteetan, nolabaiteko olioztatze bat ere eman da. Nafarroako parlamentuan gertatutako horren lekuko, Irungo udaletxean, eta, bueno, baita ere, nik uste evidentea dela ere, Madrilgo Kongresuan gertatutakoak ere baduela harremana horrekin. Eman dira, zentzu horretan urratsak, baina landabe, oraindik ere, badirudi epertaineko aliantzak izan daitezkela. Bueno, nik uste dut gauza bat frogatzen dutela, gauza bi frogatzen dituztela, ez? Lehena, PSEek eta Podemosek ezkerrera begiratzen dutenean EH Bildu aurkitzen dutela, eta beraz, ezkerrera begiratzen dutenean, ez? Posible direla, EH Bildurekin akordio horiek, gure ustez, berriro diot, gehiengo sozialen mesederako, eta gehiengo sozialaren hobe beharrez nola baite direnak, eta bigarren gauza da frogatzen dute, behar bat obiedade bat da edo ematen du, ez? Baina da, posible dela. Osa, posible da, ez, ikusten ari gara. Ez, behar bada, bueno, baduela urte batzuk, ez, posible zena, orain, posible da, ez. Beraz, guk galdera hori lusatzen dugu, ez. Posible baldin bada Irunen, ez, posible baldin bada Irunen, zaratik ez da izango posible, adibidez, bueno, Gasteizko parlamentuan eta Gasteizko gobernu horretan, ez. EH Bildu, bederen, berriro diot, disposizioa dauka eta borondatea, esan bezala, guztiekin hitzartzeko, ez. Perez, aspaldi honetan, egiten ari den, dagoeneko egiten ari den zerbait delako, ez? Naiz eta, bueno, EJak interes berezia izan eta agertu, ez? Proiektatzen, bueno, EH Bildu, benetan, ez daukala nola baita almenik, ez? Besteekin hitzartzeko, ez? Beti, bera, bakarrik, egon oidela, eta bar, hori, gezur borobila da, ez? Gertatzen dena da, ba, noiz eta nabarmen, ez? Gelditu denean gezur hori, ba, bueno, EJak, halako asaldura eta urduritasuna sortu zaiola. Horrek ere adierazten du, noiz baitere esan dut, EJaren aldetik, politikaren ikuspegi oso patrimonialista bat, ez bakarri politikarena, nik esango nuke herri honena, ez? Askotan, iruditzen zain niri, konfunditzen duela, ez? Herria eta instituzioak alderdiarekin, ez? Eta pentsatzen duela hain batean, ez? Bai, gutxi asko instituzioak eta herri hau berea dela, ez? Eta beraz, berak nola baite, egon behar duela gobernuan, berak beti ere zuzendu behar dituela gauzak, horretarako berak, bueno, aukera, ez, eta eskubidea izan behar duela. Edo norekin akordioak egiteko, paktatzeko, izan, bueno, PP-rekin, PSE-rekin, Podemosekin, baita EH Bildurekin ere kasu batzuetan, baina beste guztiok nola bait ezin dugula lakorik egin, ez. Bueno, Irunen ikusi dugun bezala, bueno, sekulako, sortu zaio, alako, aurrekoan gazteaz esan duen atake de cuernos, no? Ala letxe, ez, guztiekin, ez, poligamia, ez, praktikatzen duen horrek, edo el poliamor, horren modan dagoen hori, praktikatzen duen horrek, sekulako aserrea hartzen du, noiz, eta besteek, nolabait, beren artean ere paktatzen dutenean, ez, irudi luke hori, ez, EJaren ustea, edo asmoa dela, hori, berak guztiekin paktatu alizatea, baino besteak, gehienez ere, soilik berarekin paktatu alizatea, baino elkarren artean, ez. Uke esaten duguna da, hori inoiz horrela izan bada, amaitu dela, ez, amaitu dela. Eta esan bezala, EH Bilduk jarraituko duela, guztiekin ere hitzarmenak egiten, beti ere hitzarmen horiek onak badira, arlo nazionalean, zein sozialean aurrera egiteko. Hala ere, etorkizuna eraikitzeko, oraindik ere badira, iraganera katramilatzen gaituzten auzi batzuk, afera batzuk, nola baitez, etorkizun hori eraikitzeko, horiek desegitea, baziurrenik etorkizun hori modu nabarmenean erraztuko luketenak, eta horien artean, nabarmenki presoen auzia, Madrilgo gobernua eratu berri da, zentzorretan, etxeko lanen artean, edo nola bait konpondu beharreko elementu destakatuen artean presoen auzia dago, eta bere ondorioak izan ere, aurreko astean modu gordinean sortuk berak pairatu zituelako lau atxiloketekin, eta nola baita ere berriro ere ez, errelatoaren katramilatze horretan. Bai, hor, azken batean, badago asmo bat oso evidentea, oso nabarmena, ez, bueno, guk estatu sakona deitzen dugun arren aldetik, ez, azken batean, ba hori, eskuin edo ultraeskuin, ez, zehazkiago, ba politiko, judizial, polizial eta mediatikoaren aldetik, ez, edozein aurrerapen galarazteko, edo saiesteko, edo stopatzeko, ez. Sektore horiek, ez, aste honetan, atxiloketa horiek, nola baita agindu eta txalotu dituztenak, ez, dira,
Azken batean, garaian ezkera abertzalearen estrategia aldaketa zapuzten saiatu zirenak, besteak beste gure atxiloketaren bidez, edo gu atxilotuta, sektore horiek ondorenean, aleginak eta bi egin zituzten, gezurra dirudien arren, eta eskandalagarria gertatu arren, eta erakundearen nolabait desarmea oztopatzeko eta galarazteko, baita ere, eta erakunde horren beraren desegitea edo urtzea oztopatzeko, eta sektore horiek dira, orain, esan bezala, bai Euskal Herrian, baina baita Katalunian ere, nola baite, izan liteken edozin aurrera bide, osea, gatazkaren konponbidean, eta gure kasuan, baita gatazkaren ondorioen konponbidean, eta beraz, presoen nola baita auziaren konponbidean, izan liteken edozin aurrera bide, oztopatzearen, eta are nola baite ezintzearen edo galaraztearen alde, ez da berria beraz, baino bai frogatzen duena edo erakusten duena da, bueno, ba, sektore horiek boteretsuak direla, badutela nola baite beren eskutan tresneria, nagusiki botere judiziala, guardia zibila, audientzia nazionala eta bar, ba, nola baite hori ez, herri honen asmoak, eta gehiengo zabalaren nola baite desioak oztopatzeko, ez. Hortik aurrera, esan, bueno, ba, nahiko luketen arren, herri hau hori iraganera kateatuta mantendu, nola baite zera horretan, katramilatu, ba, bueno, zorionez, esan bezala, herri honetan gehiengo zabala dela, aurrera egitearen aldekoa dena, konkretuki presoen auzian, gehiengo zabala dela behingoz, nola baite auzi horri aterabide, bueno, justu eta arrazoizko bat ematearen aldekoa dela, eta hori dela eta sektore hori, ba, boteretsuak izanagatik, nola baite, bataia hori galduko dutela, ez. Bai, lehen aipatu duzu, eta behin baino gehiotan, bulkada berri baten garaia, 60 urte atzera ere egin duzu, ez, hausnarketa borobiltzerakoan. Aipatzen dugu, errelatoaren bataia, eta askotan, bueno, ia gehienetan lotu egiten da, borroka armatuaren zikloarekin, giza eskubideen urraketarekin, baina horrekin batera, sarri, lehen ere aipatu zu, ez, EAJaren jarrera patrimonialista hori, badago beste intentzio bat, eta da, ezker abertzalearen proiektua nolabait inpugnatzea, eta nolabait ezker abertzaleak herri honi, bai maila politikoan, kulturalean, sozialean, komunikatiboan edo, bueno, ekologismoari dagokionean, eta beste hainbat aspektutan egindako ekarpena desitxuratu eta nolabait inpugnatu eta desagerrarazteko. Hor, aipatzen denaren errelatuaren bataiare hori ere egon badago, nolabait etorkizunera behira ezker abertzalearen aukerak murriztu edo bere proiektu politikoa ere estaltzeko. Bai, zalantzari gabe, ez da, aipatu duzu, ez, hemen badago saiakera bat, ez, nola baite, batetik herri hontan gertatu dena desitxuratzeko, ez, eta azken batean gezurrezko errelato bat inposatzeko. Osa, hemen badago saiakera bat, ez, sektore batzuen aldetik, lehen izpide izan ditudan sektore horien aldetik, ez, sinistarazteko herri honetan ez dela gatazka politikorik izan, sinistarazteko herri honetan nola baita violentzia bakarra etarena izan dela, izan diren biktima bakarrak, ez, nola baite etak eragindako horiek direla, sinistarazteko, zentzu horretan, ez, ba, nola baite estatuaren violentzia guztia, ez, torturak, zera gerra zikina, legez kanporatzeak, oza, komunikabideen itxierak, nola baite komunikabideetako zuzendarien beraien, ez, torturak, hori dena, ez, erbestea, presondeiak, dispersioa, hori dena nola bait, ba, gure irudimenaren edo fruitu dela sinistarazten saiatzekoa, ez. Badago, zentzu horretan ere, nola bait saiakera bat, ba, eta, ez, bera, edo, eta kideak, ba, gaizki jeutxak izan direlako, nola bait, errelato bat, edo alako zera bat inposatzen saiatzekoa, ez. Eta guk esaten duguna da, bueno, batetik, errelato, ezin onartuzkoa dela, nola baita, errelato horren inposaketa hori, ez? Batetik, bueno, ez daukalako zerikusirik egiazki herri honetan gertatu denarekin, baina bereziki eta are importanteagoa dena, ez? Gisa horretako errelato baten gainean, ez? Alegia, irabazleen eta galtzaileen, ez? Edo justuen eta injustuen, ez? Edo honen eta gaiztoen, ez? Alako errelato manikeo, ez? Eta berriro diot, faltzu baten gainean ez dagoelako, ba hori, egiazko, ez? Nola baita, elkarbizitza demokratiko bat, eta bake justu eta iraunkor bat eraikitzerik, ez? Errelato horrekin bilatzen dutena zera da, eta da batetik, bueno, aritzera eman, ez? Espainia izan dela, eta dela, bueno, demokratzia eredugarri bat, ez?
eta bestetik nolabait deslegitimatu, ezker abertzaleak hamarkada luzez nolabait jorratu duen eta egun ere jorratzen ari den borroka, ez? Deslegitimatu ez bakarrik ezker abertzalaren borroka, baizik eta gaur egun nagusiki, ez? Nolabait ezkerreko subiranismoaren eta are subiranismo osoaren borroka, ez? Horrekin batera, aipatzen zenuen bezala, badago eskutuko asmo hori, ez? Eta da, nolabait proiektatzekoa, ez? Ezker abertzalearen ekarpen bakarra, nolabait, bueno, borroka armatua edo borroka armatuari kasuan garaian, ez? Emandako babes hori edo izan dela, ez? Eta beraz proiektatzekoa, ba ezker abertzaleak herri honi, ba hori, ez? Sufrimendua besterik ekarri ez diona, ez? Baina horrek eskutatzen duena da, nolabait hori, ez? Ba ezker abertzaleak, bueno, ba borroka armatuaren elementu hori baina askoz ere gehiago izan dela eta sentzu hortan herri honi ba sekulako ekarpena nolabait egin diona, ez? Hasi duela 60 urteko nolabait, bueno, pues herri esnatze, ez? Edo herri bulkada horri sustatzetik edo horren parte, ez? Aktibo eta nagusi, ez? Izatetik eta hamarkada hauetan guztietan zehar nolabait, bueno, ba Espainiaren, ez? Inposizio horren kontra eta baita ere hein batean, ez? Indarrean den, ez? Sistema ekonomiko eta sozial horren kontra, ba jorratutako borroka guztiraino, ez? Hemen badago erretorika bat edo PNV-ren aldetik, ez? Nagusiki edo mito bat. Eta da nahi baldin bada herri honetan, ez? Gaur egun, ez? Bueno, bizi dugun, ez? Ongizate maila erlatiboa, ez? Baina ongizate maila edo autogobernu maila hori are erlatiboagoa, ez? Bueno, bere abilezia negoziatzaileari esker, azken batean bere nolabait jardunbideari zor zaiola, ez? Eta guk ez dugu esango noski hori ezker abertzaleari zor zaionik, ez delako horrela edo ez bederen esklusiban, ez? Baina guk gaur bat oso garbi esaten dugu, ez? Ez balitz izan, osea ezker abertzalearen azken 50 urte hauetako borrokagatik, osea ez gendukela ez egungo autogobernu maila hori ere, ez gendukela ez hezkuntza nolabait zea egungo hezkuntza sistema ere, ez gendukela ETB-rik, ez gendukela nolabait euskarazko komunikabide publikorik eta abar luze bat, ez? Zergatik? Hori guztia indar harreman bati zor zaiolako, alegia, herri honen eta Espainiar estatuaren arteko indar harreman bati zor zaiolako, hori guztia duela 40 urte, ez? Nolabait herri honi edo hegoaldeari, ez? Nafarroari batetik, EAEri bestetik, ez? Nolabait estatuak, ez? Kakotxen artean aitortu zion, ez? Burujabetza maila mugatu hori, ez? Autogobernu gisa ezagutzen dugun hori, ez zelako estatu horren kontzesio nolabait grazioso bat edo zera eskuzabal bat izan, ez? Ez ez. Hori gertatzen da edo gertatu zen esan bezala hemen zera indarrarreman bat bazelako eta eraiki zelako eta indarrarreman hori borrokak eman zuen eta borrokak eman du urte luze hauetan guztietan. Beraz, horrekin esan nahi dudana da, berriro diot, ez da nolabait hori guztia ezker abertzalari zor zaionik, baino ezker abertzalerik eta ezker abertzalaren borrokarik gabe hori guztia zatekeen egongo. Ez zatekeen egongo. 10 urte baino gehiago dira, ezker abertzaleak ere estrategia aldaketa bururaino eramaten azitzenetik, zuen atxiloketak aurten 11 urte ingo dituzte. Zentzu horretan, 10 urte asko dira, barruan are gehiago, luze hau dira, baina azken 10 urte hauetan gauza pilo bat gertatu dira Euskal Herrian zein munduan. Eta oraintzai aipatzen ari ginenaren ildotik, aurrera begira eta egungo errealitatearen baitan, ezker abertzalearen barruan transmisioa da erronka nagusienetako bat, belaunaldi ezberdinen koabitazioa dago, egoera politiko eta gatazka modu ezberdinetan bizi izan duten belaunaldi eta militanteak. Zentzorretan, batetik lehen aipatutako hori, ez, nolabait kanpotik inposatu nahi den errelatorrek sortzen du nolabaiteko autodefensa mekanismo bat, eta bestetik, denbora nahikoa egon da edo posible izan da transmisio hori egitea bai on ekarpenen norabidean, baita ere ezintasunen norabidean, nolabait asmatutakoak, autokritikak, hori gauzatzeko denbora egon da edo hori bada erronka nagusienetako bat? Barne mailari dagokionean, eh? Bai, nik esango nuke transmisio hori hein handi batean gauzatu dela, ez, edo egina dagoela, ez, eta horren adierazgarri da, bueno, gaur egun, ez, ezker abertzalearen, ez, bere zabaltasun osoan, ez, ulertuta dinamika, eragile, nolabait antolakunde ezberdinetan, bueno, gazteak direla, esango genuke, indar nagusienetako bat, nagusien ezpada, ez,
Osea, hor, bueno, ernaik, ez, azken hilabete, are urteetan esango nuke, ez, bueno, zera, izaten ari den, ez, indartzea begien bistakoa da, ez. Azken urte hontan, bueno, mobilizazio ikusgarriak ere, eta oso, nahi balda, jendetsuak, ez, egin dituzte, ez, baino ikusten da, ere, nola, esaterako mugimendu feministaren, ez, bueno, borroka horretan, ez, borroka eredugarri horretan, ez, mugimendu horretan, bueno, ezkera bertzaleak ere, ekarpen importante bat egiten ari den, ezkera bertzaleko emakumeak, noski, eta ezkera bertzaleen ekarpen horretan, lehen lerroan, ez, eta esango nuke, bueno, aktiboen, ziurrenik, bagazteak izaten ari diren, ez, EH Bildu, ez da, noski, ezkera bertzalea, baina ezkera bertzalea ere hor badago, ez, EH Bildu zari garela, bueno, ikusi besterik ez dago, ez, hauteskunde ez hauteskunde, ez, eta bereziki udal hauteskundetan, joan dago udal hauteskundetan, osatu zituen zerrendak ikusteko benetan gazte asko dagoela, ez, eta esango nuke esparru eta eremu askotarikoak, ez. Beraz, nik uste dut, azken batean, aipaga izenuen, ez, bueno, transmisio hori egitea lortu dela, behar bada urte komplikatu batzuen ostean, ez, eta alako etendura batzuen ostean, ez, baina gaur-gaurkoz dagoeneko hori, bueno, errealitate nahiko konsolidatu bat dela, ez. Guk uste dugu, zentzu hortan, bueno, ezkera bertzalearen, eta oro har, nola baita, ezkerreko subiranismoaren etorkizuna sobera bermatua dela, ez. Estela esan da, etorkizun handiko mugimendu eta proiektu bat dela nagusiki edo batez ere horregatik, ez. Gai izan delako, gai izaten ari delako belaunaldi berriekin nola baita konektatzeko, belaunaldi berri horiek, bueno, borrokara, lanera, egitasmo kolektibo honetara biltzeko, eta zentzu horretan, ba, bueno, bere nola baita egitasmo horren, ez, edo mugimendu horren etorkizun gainera oso baikor bat bermatzeko, ez. Baina denbora aurrera doa, elkarrizketa aurrera doa moduan, eta azkeneko txampan sartu gara, bada, nolabait, ez dakit nolazan, palmarioa den errealitate bat, eta da, denbora aurrera doan einan, orain hasi dela militatzen ezkera bertzalaren barruan, gatazka armatua bere gordinta, ordorioak bai, baina gatazka armatua bere gordintasunean ezagutu ez duen lehendabiziko belaunaldia. Eta horrek epe labur eta ertainean ere kulturalki hainbat gauza aldatuko ditu, edo hainbat kontzeptzio aldatuko ditu. Bai, aldatzen ari da dagoeneko. Eta asko gainera, ikusi besterik ez dago, lan moldeetan, lan ohituretan, ez nola, zer nolako aldaketak eman diren, ez, batzuei, eta ez gara horrein zarrak, nire behintzat gaztetzat daukan nire gure oraindik ere, baina batzuek, kasu askotan, harritu ere egiten gaituztenak, ba, guna jala ez, ba, beste belaunaldi batekoak garelako, ez. Baina berriro diot, nik uste dut, nola baita, bueno, berrikuntza hori, ez, eta egokitze hori, garai berrietara, errealitate bat dela dagoeneko, eta norabide horretan aurrera egiten ari dela, ez, bai ezkera bertzalea, bai oroar, nola baita ezkerreko subiranismoa, ez? Epik berriez, ere, nola baita hitz egin genezake, askotan, horretaz, ez, hitz egiten dugulako, jo, nola bil daitezke, ez? Bai, nostalgiari gabeko epika berri hori. Bai, izan egite, askotan esaten delako, bueno, transmisio hori ziurtatzeko, ez, besteak beste, borrokak epikoa behar du izan, ez? Edo epika puntu bat izan behar du, ni horretan ados nago. Epika azken batean, bueno, niretzako emozioarekin daukalako zerikusia, ez? Osa, jendea emozionatzeko gaitasunarekin, eta jendea emozionatzeko gaitasunik ez daukan, nolabait borroka batek, ba, nekez, izango da, erakargarria, hor uste dute, ez da, Itzaskun Larreategi zen, edo beti esaten zuena, ez? Pasion, no? Osa, pasion, pasioa. Osa, politikak pasioa transmititu behar du, ez da, pasioarekin bizi beharra dago baldin, eta erakargarria izango baden. Bueno, banik uste dut, gaur-gaurko zori, ez, bai ezkera bertzalaen egitasmoa, bai bere osoan, ez, ezkerreko subiranismoarenak, oza, baduela, ez, ingrediente hori, badela epikoa, ez behar bada, ez, batzuek, edo sektore txobatzu nahiko luketen epika, ez, ez dakit, ba, gehiago, iraganeko tzat, ez, jodezak egun hori, eta molde jakin batzuei, ez, lotu dakieken epika, ez, baino bai, epika berri bat. Baina nik pentsatzen dudanean, hori ez, asaterako etaren desarmea gauzatu zeneko moduan, oza, bi estaturen, eta batez ere Espainiar estatuaren, nola baita saiakera, oztopo eta sabotaia guztien kontra, ez? Oza, erritarren, oza, gizarte zibil antolatuaren bultzadaz, nahi iruditzen zait gauza ezin epikoagoa. Nik pentsatzen dudanean azken bi urtetan, ez, martxoaren 8an izan diren, bueno, greba eta mobilizazio feminista erraldoi hoietan, ez, zeintzuetan 10.000 emakume atera diren kalera, ez, nahi
gauza ezin epikoagoa iruditzen zait, ez? Edo ta hemen luze gabe Hernani buruz hitz egin dugu. Duela ilabete batzuk, ez? Osea, Kataluniako bueno, prozesaren sententziaren ostean, ez? Hemen izan ziren hori mobilizazio, bueno, gazte mobilizazio erraldoi hoiek eta sentada hoiek, ez? Ertzaintzaren aurrean eta eskuak gora, ez? Baketsuak, baina tinkoak eta irmoak, ez? Neri gauza ezin epikoagoa iruditzen zait. Nola ezin epikoagoa iruditzen zaidan esaterako investidura saioan, bai, bueno, Mertxe Aizpuruak eta Oskar Matutek, ez, egin zuten interbentzioa, ez? Ez dakite boxeko horren epikoa iruditu zitzaien, baina neri, bai, nei, oio ipurdia jarri zitzaidan, ez? Historikoa izan zan. On, esan nahi dudana da, nire ustez, egin handi batean, ez? Nola baite, ez da bai da hori gaindituta dago, alegia. Ezkera bertzalaren egungo praktikak, egungo eskaintzak, ez? Militanteak lanerako eskaintza horrek, osea, jakin du, nolabait, epika berri bat, bueno, sortzen eta gizarteratzen, ez? Azken batean jakin du, zen eta nola lotzen zaio jendea eta konkretuki edo zergatik, ez? Gazteak horrelako egitasmo bati. Nik ez dut uste iraganean lotzen zitzaizkionik, ez? Borroka armatuagatik, ez dakit, beste halako, ez dakit, molde esango dugu, bueno, konfrontaziozko molde bortitz edo ta gogorrengatik, ez? Nik uste dut nagusiki gauza bategatik lotu izan zaiola eta orain ere lotzen zaiola eta etorkizunean lotuko zaiola. Eta da nagusiki, bueno, badelako egitasmo kolektibo eraldatzaile asebetegarri bat. Uste dute Pepe Mujika dela esaten duena, ez? Ez dagoela supermerkatu batera joaterik eta zoriontasuna erosterik, ez? Ez dago, beste gauza asko bai, apalak beteta dago, zoriontasuna ezin da erosi. Galdera da, berak esaten du, ez zerk ematen du zoriontasuna? Ez, eta berak erantzuten du modu ontan, eta da, azken batean, ingurukoen alde, ez, gehiengoen alde, oza, borrokatzeak, ez, nolabait mundu justuago eta hobe baten alde egitearen aldeko kompromisoak, horrek ematen du zoriontasuna. Zentzu hortan nik uste dut, egin batean, edo bere nolabait tamainan, baina ezkera bertzalak historikoki eta egun ere, ez, gai izaten ari dela hori eskaintzeko. Osa, zera, egitasmo kolektibo bat, osa, borroka egitasmo bat, bueno, bere txikian, besteak beste, gai dena, ez, egitasmo horren parte garen hoi, eta parte izan nahi dugun hoi, edo gure bizitzei, ba, zentzu bat emateko, zentzu eraldatzaile, eta zentzu nolabait eraikitzaile bat, ez. Eta ez da gutxi hori, ez da gutxi hori, gizarte batean, zeinetan, bueno, azken batean, bueno, individualismoak, ez, eta individualismoari lotutako joera guztiak, ba, besteak beste eragiten ari den horrelako utxune existentzial bat, ez? Ez dagoena betetzerik, ez konsumismoarekin, ez drogomen bekotasunarekin, ez sistemak eskaintzen dituen alako, nolabait, aukera edo ustezko iesbideekin, ez? Ez, beti mantenduko da hor utxune hori, ez? Ez pada, lotzen gatzaizkiolako, esan bezala, ezkera bertzalearenaren moduko, edo ezkerreko subiranismoaren moduko, bueno, proiektu kolektibo eraldatzaile bati. Eta bukatzeko, aipatutakoen bat hausnarketa ere, aterako dira, eta ezkera bertzalaren osasuna ere, nolabait, barrenen maiari dagokionean, eta antolakuntzari dagokionean, nolabait egiaztatu edo frogatuko ditugu, ate joka dagoen batetik sorturen kongresuan, eta ondoren EH Bilduren kongresuan ere. Bai, ate joka ditugu berriro. Gezurra dirudi, baina azkar, oso azkar pasatzen da denbora, bai. Dirudi luke atzo bertan geundela, ez, aurreko kongresuetan. Bai, eta, bueno, bi kongresu horiek ere, biak ere, oso importanteak izango dira, nolabait, bueno, balioko dutelako, ez, azken irulau urte hauetan, bai batean zein bestean, ez, bai sortun, bai EH Bildun, egindako ibilbidean, nolabait, bueno, zera, baieztatzeko edo, eta horietan sakontzeko, ez. Konkretuki, bueno, sorturen azari garela, dagoeneko hasi gara, ja, prestatzen, bizkat, aurre prestaketetan eta bar, bueno, otsaiaren 8an badugu nazio batzar bat, eta bertan, ez, aurkeztuko dugu, edo zuzendaritzak, aurkeztuko du pixkatzen zein asmo duen, ez, kongresu horrekiko, eta beraz, bertan, bueno, pues, militantziak, ez, kasuan onartuko du. Baina gutxi gora bera, agoneko bueltak ematen ari gatzaizkio, ez, zer nola, ez, planteatu kongresuari. Eta asmoen artean badugu, bueno, lehen, bueno, fase edo aldi batean, ez, alako elkarrizketa
asaio edo ariketa erraldoi bat egiteko gure militantziarekin eta oinarriarekin helburu izango duena, bueno, batetik zoardiaren, ez, garaiko, ez, aurreko kongresuko ponentzia hoien nolabait balantze bat egiteko eta ikusteko edo neurtzeko zein puntutan edo zein gaietan behar duten egokipen bat, sakontze bat edo emendatze emendakin bat, ez? Eta horren ostean, nolabait, bueno, nahiko genuke ja bigarren fase batiekin, propioki, ez, kongresuala, ez, deituko genukeena, zeinetan, bueno, zuzendaritzak beharko lukeen, ez, aurkeztu edo aurkeztuko duen, bueno, aurrengo lau urteetarako, bai, ildo politikoa eta bai, nolabait, antolaketa planteamendua edo antolaketa eredua, ez. Gure ustez edo gure asmoetan behintzat oso, ba hori, ez, zoardiaren aurreko ponentzien nolabait norabidean, ez. Guretzako bueno, ba, oso norabide egokia izan zelako garaian, ez, kongresu horretan markatu genuena eta fruituak begien bistan dira. Osa, esan nahi dute edonora begiratuta ere, bueno, ezkera abertzalearen beraren, ez, nolai birsortzetik, ez, eta birsortze horrek izan duen, bueno, arrakastatik, ez, hori, eta jarraituta EH Bildun bertan, ez, edo EH Bildu berri horren eraikuntzaren alde, garaian egindako, apustuak izan duen ere arrakastatik, ez? Berriro diot, datuak mai gainean daude edo begien bistan dira, ez? Bueno, laktu elektoral ez ari baldin bagara, ba, bueno, azken konbokatoria elektoraletan, ba, inoizko onenak izan dira, ez? EH Bilduren beraren nolabait indartzeaz eta zabalpenaz ari baldin bagara, bueno, aurrekoan eman zuten datua, ez? Dagoeneko 13.500 izen emandako baino gehiago daude eta hori asko da, gaur egun, gainerako alderdiek nolabait duten afiliazio eta militante kopururako, ez? Baina gero begiratzen badiogu kaleari, zen eta zoardia batez ere horren aldeko apustua izan zen, ez? Kale dinamikak, herri mugimenduak nolabait sustatu, aktibatu eta bultzatzekoak azken batean, bueno, ikusi dugu nola azken urteetan, ez? Bueno, mugimendu horiek, ez? Aspaldian baino biziago, ez? Izan diren eta mobilizazio almen handiagoarekin eta bar, eta hori noski ez zaio ezkera abertzaleari edo sorturi zor, ez? Ez esklusiban bederen, baina egin batean edo egin batean bederen, ba, ezkera abertzaleari sorturi ere zortzaio. Beraz, guk uste dugu esandakoa, duela lau urte markatutako norabidea egokia izan zala, egokia dela, eta gure ustez, bueno, kongresu honek balio beharko luke, ba, norabide hori erresteko eta norabide horretan sakontzeko, ez? Beti ere, ba, sorturen helburu nagusi den horri jarraiki, ez? Erritmoa bizitu esaten dugu guk, ez? Eta hori dugu, ez? Erakunde honen funtzio nagusitzat, ez? Osea, esparru guztietan ere nolabait ba, gure herriaren askapen prozesu hori azkartzea, bizitzea edo eraginkortzea, ez? Ba, egutegian otsailaren 8ko data horrekin geratuko gara, ziur aurreko egunetan ere hainbat gai izango ditugula izpide, tartean hemen azaldutako batzuk, Arkaitz Rodriguez, eskerrik asko. Mi esker zuei. Eta ikusleoi gogoratu, gurean gaur albistegi zerbitzuetan eta Gakoak saioan informazio eta analisia eskuragarri izango duzuela, eta nola ez, 11.eusen eta 11 telebistaren Facebook, Twitter, Instagram eta YouTubeko profiletan. Gure partetik besterik ez, eta gabon pasa.